Bai, aurten ahoz bizi hartu dut, joan utian Belarri Prest, eta aurten zato, ahoz bizi, ez du itxen nahin beste, baina, bueno. Zer moduz ari zera betetzen zure papera? Oso ondo ez, egia da ez, kosta ditzen dut, azkenian aho bizi pixka zailagoa Belarri Prest baino, eta orduan etxian bai, kalian kosta ditzen dut pixka gehiago, baina, bueno, hor nabil, saiatzen eta saiatzen. Zuen bezala, azkenean zuekin topa ditzen dut, eta euskeraz, baina ere pizkat erderaz hasi nintzen, eta hola, baina gauz bizi. Ohitura aldatzea zaila da, ezta? Bai, oso zaila da, segun zeinekin, eta nun, eta zen momentuan, eta faktore asko sartzen nahi dira, Ari zera betetzen. Batez ere, etorri zana eskaintzen berak esan zialako. Azkenean mundu guztiak ez daki euskeraz, eta, klaro, ni behintzat, Belarri Prest banago, segun zeinek hitz egiten dian, esan zian berako hobeto zala. Eta berari nion kaso. Horregaitzekan. Eta zer moduz ari zera betetzen, ondo? Ondo. Erreza hitze zaizu ariketa, edo? Bai, porque, bueno, pertsona batzuekin dan eitzen dut euskeraz, da beste batzuekin, azkenean... Beraienera moldatuta, ezta? Hori da. Azkenean niretzako erretzagoa esan hori. Beraien modura moldatzia. Eta hori. Eta konturatu zera edo igarri dozu txapa jantzi dozunetik jende gehiok itzen dizula euskeraz edo antzera? Antzera. Ez dozu aldaketa hundirik igarri? Ez. Ni hau bizi naiz, hau bizi txapia hartzea aukeratu dut, ni euskeraz bizi naizelako eta saiatzen naiz mundu guztiakin euskeraz hitz egiten. Irakaslia naiz, orduan ikastolan naulanian eta momentu honetan ez daukat arazorik euskeraz hitz egiteko, umiekin ere euskeraz mintzatzen naiz. Eta saiatzen naiz, dendetara sartzen naiz zenean edo zein lekutara, lehenengo hitza behintzat euskeraz itxen. Egiz esan da zailtasuna niretzako erderaz hitz egitea da, euskeraz bizi naiz, orduan alde horretatik ondo. Orduan erraz ari zera? Bai, errez. Nik aleginak itzitu, lanetik. Ez da erretza? Ez da erretza. Ez? Bueno, Belarri Prest bai, ez, edo? Bai, horrela, erderaz ditu badizu erantzun euskeraz da ez da. Hori da, bai. Hau bizi igual zailagoa, ez da? Hau bizi da zailagoa. Niretzat, ni lehena inesia hau bizi nintzen. Bai, eta dana euskeraz itxetzen duen. Bai, baina, bueno, aurten pentsona aldatzia. Eta konturatu zera txapia ikusten dizulako jentia gero euskerak geixo itzen dizula, edo ez? Igual. Niretzat ez. Nire beti itzen dianak euskeraz itxuraz itzen dira, eta beti arderaz itzen diana, beti arderaz. Osea, que oinguan txapia hori nik usten dut asko dela utxura puntu. Bai. Baina, bueno, zeuz alegintze zera betetzen. Alegintze gera, eta albada, Vale. Egun baten. Belarri Prest rola betetzeko? Ondo. Ni, hau bizi bestetan igual, baina pentsatzen Belarri Prest niretzako batzutan importanteagoa dela. Ze jendea beti konfiantza gehiago dauka, eta nola ulertzen dieten zein modutara ere. Ja, eta horrek uste duzu jendeari ematen diola bidea euskeraz itxeko zuri? Ez dakit. Ez dakizu, ez duzu igarri. Ez dakit. Hau bizi, oso ondo, beti bezala, oso pozik. Bai, beste gunean eukigen du, gainera nahiko gauza berezi bat, eukigen du argentinar bat, euskaldun berri bat, gero pakistandar bat, eta gero Hego Amerikako emakume bat, eta hirurak aritu ziren euskeraz, ez? Eta eukigen du kriston ambiente hona, bialdu nion Kristinari ere bai, eta, honek, argentinarrak liburu bat zakan, idatzita, eta usurbilen bizi da, eta gero pakistandarra ere oso jatorra, galdetu nion zen moduz, esan zidan, ondo, gutxi gora behera, ondo. Eta gero bestia, badakitela euskaltegian dabila oso jatorra emakumea, harek ere altzaban dana euskeraz, izan zen momentazo bat, eta gero bestela, danetarik, ez? Gaude galdetzen, zure rola, zuk aukeratu duzu Belarri Prest. Zer moduz ari zara moldatzen Belarri Prest izateko, egun hauetan? Zer, ¿qué te digo yo?
hori, a ber zer moduz ari No zera. te he entendido mucho. A ber zaila dan, Belarriprest papera betetzea, edo ondo, edo jendeak itzen dizu gehiago euskeraz, ikusten dizunean Belarriprest. Igarri dozu? Vale, además les digo, hablarme porque necesito saber. Ja, Ahora estamos en la gimnasia de 60, bueno, luego iba a Sasoya, y bueno, la profesora pues lo dice todo en euskera, mete un poco castellano, euskera, y así vamos cogiendo más fácil. oso ondo, eta zuk ulertzen dozu, Bai, eta gero erantzuten Ulertzen, diezu, gazteleraz ulertzen. erantzuten diezu, edo saiatzen zera euskeraz erantzuten. a ver, ulertzen asko, Bai, baina hitz egiten, lo básico. Pero lo demás ya sé entiendo las cosas y además es que quiero aprender. Ahora me he jubilado y ya quiero un poco meterme en ese mundo. ja. Eta nahi dozu jendeak zuri euskeraz egitea, horregatik aukeratu dozu Bere Belarriprest. laguna, bai. Oso ondo. Eta egiten dizute, lagunek egiten dizute euskeraz. Bai. Bizitza guztiak gazteleraz hitz egin dizunak oin egiten dizu euskeraz? A ver, Osea, beti hitz egin dizuna gaztelaniaz, orain ikusi dizula Belarriprest, egiten dizu euskeraz? bai. Bai. Denda asko, zer. Dendetan, eta... Dendetan, lagunak eta, bueno, eta por eso me he puesto. Claro. Horretarako jarri dozu, El ezta? año jendea? pasado, no, hace 2 años también. Bai. Sí, también estuve con ello y bueno, pues es una forma de esos días, parece que... No, y además es que me he propuesto, porque conozco a una chica que da en el Euskaltegi de Eibar clases y estuve con ella y me dijo, te voy a dar apuntes y podemos empezar a darte clases, a mí y a mi amiga. Y bueno, es una nueva... Entre pintar y el euskera, pues ya me paso la jubilación. Dozun Belarriprest eta ze moduz aizean betetzen papel hori? Bueno, ni Belarriprest aurrekoan ere izan itzan. Eta esperientzia polita izan zen, ze iruditzen zait, ni ahobizi berez bana izela. Orduan, ni beti nao prest euskaraz hitz egin nahi dunan erekin nik entzungo dut, eta bea erosoen sentitzen den bezala erantzungo diot, osea, nik nahi dut ere Belarriprest naizelako, nahi dut jende horrek nerekin lasai hitz egin dezala euskeraz, dakixena behintzat egin dezala, eta ni prest nago beak dakixan moruan entzuteko. Izan da nire... Bai. Orduan, egun hauetan, hasieranetik ariketia, zure rola betetzeko arazorik eduki duzu, ero ze moduz moldatu zera, hemen dendan lan egin da gainera, Bueno, ni hemen dendan egoten naiz, baina gero egiten den lan Eibarko kiroldegiko harreran. Orduan, Eibarko kiroldegiko harreran ere, egoera hori gertatzen da. Askotan, jende asko badakiten ni euskaldun naizela, eta orduan, euskaraldiko honekin bai igartzen dut, etortzen dela jendia eta saiatzeala. Eta, nik nahi dut lasaitasun hori transmitidu eurei. Ni prest nagoela, eurak gauzi edela hitzeitia, eta orduan eurei laguntzeko prest nagoela. Eta euskaraldian orduan eragina igartzen dezu. Euskaraldia hasieranetik beste... Bai, apuntauta daudenak, eta ez dakit, nik bai igarri dut hori, bai. Eta igarri dut hori, euskera gutxi erabiltzen dunak ere, nerekiko dauken zea dela, jarrera dela, inin behar dut, eta honek badakit, eta hori transmititzen dutela usten dut, hori iruditzen zaitu.